Bixente, herritar aktiboa izan zen, parte hartzailea eta batez ere altruista. Beti zegoen herritarren ondoan eta herriaren alde egiteko. Gainera, azpimarratu behar dugu, berak hala aitortu zuela bere obraren zati garrantzitsuena Bilabonan sortua izan zela, etxe ondoko etxea hain zuzen ere. Hoi zuen inspirazio gune. Etxe ondoko etxetik Amasaldea egunero egiten zuen ibilbidea zen. Proposamena bota zuten, atearen esposizio horretan bat egiteko asmoarekin, eta zuten moduan, asko zitzaigun, eta ilusioan izan duen, eta horretik aurrera, eta pentsatu dut, ze obra pota sortu, egon kiena igual da, bere teknika guztiak sartzea, esposizio txiki batean. Biziken esaten dutela, joan gintzaio kaileari, proposamen batekin eta jakin gara izan aterako zen, baina egile esan ez guztia izan dugu. Bat inbitatu dira proiektuan, beraien zatzik izan ez bera egile esan hau zinezkoa izango litzateke, eta orduan, mila esker, aukera hau eman diguzelako.